Gu preparatzen gendu zen tortura aguantatzeko. Ni akortan naiz, Antonino Mendizabal hilda dago, gero profesori zesan unibertsitatean, Antonino, da kanpatzenan borda baten, neure ilurko eban berriak, eta, bueno, a ver si valen. Da, si valen, primero tú, da, eskintzen gendu bakotxa, esposas de, guarzoiek dut zituen esposak, burdineskoak, eskei kordel batetik, handik eskeitzen zitu, da horren hau dana, azten da kalambre, beroa, izerdila, da konstientzia joan iten da. Oso gogorra da. Eta orduen edo palu zerbatekin joten, eta eizeten ziren kantak, dilo, eurek preparador bat etorten zan, biblioteko bat, da mantentzen gendu zen, kasu horten, ez? Tortura guztiak. Orduen poliziak egiten zituen torturak guk bakotxak sufritzen gendu zen entrenamendu horietan. Baina egia esan da, entrenamendu fizikoa bainik psikologikoa importantea da. Zeharetanak, ni baino harinago jauzi zirenak eta kantatu zirenak, dana pasatu duak ziren entrenamentuetatik, ez zuten aguanten. Eta nik aguanten nuen, adibidez suertez edo Donostin ez negoenako, zenir irostien indautxura.